Iepa! Kaixo? Zure izena? Carlos. Carlos. Ni zuaiz. Urte askotako. Carlos, debakua? Bueno, bai. Bueno, bai. Bai. Jaiotza zitziarre, baina debarra. Jaio itziarren da deban bizi. Baina jaio... Ni jaio nintzen etxia mugatzauan azpitikan. Orduan, jaio nintzen itziarko partia, baina bizitza debako partia. Osa, jaio zinen logela itziarko partian zauan? Itziarko partia. Da gero, bizimodua? Beste bizimodu guztia deban. Deban, beste aldian? Bai. Baina etxe berdina? Etxe berdina. Eta hori nungua zehala esaten duzu? Ni itziarko debarra. Itziarko debarra? Soluzionao? Soluzionao. Carlos, nora zindoa zen? Ba, lagun batena hor arotza ira. Lagun batena arotza ira? Bai. Honaiteke zurekin? Bai. Aurkeztuko jazu? Bai. Guazi. Jep, Josu, egun egon. Kaka, motel. Zea bi? No izan, giltza barruan lagabia. Joder. Giltza bertan lagodetela itxiko giltzaketa dana barruan, kaka. Esun Maria. Eta? Irekin behar nola edo ala, joder. Josu, Epa, kaixo, egun hon. Ni zuaiz naiz. Ni Josu. Urte askotako? Bai, berdin. Josu, arkatu, ze pasau zaizu? Giltza barruan lagadetela. Giltza barruan laga? Bai. Da zertan zabiltza horrekin? Plastikoakin irekin nahian. A ver, ja, coño. Josu, honekin ireki duzu? Ez erekin ba. Zer dau? Plastiko bat ikusti. Zezan guapa. Solans de cabras, erolako zerbaitena. Zerena? Urena. Solans de cabras, uste. Solans de cabras? Hau sartze eta mendikanolan, atxetolan, utapok. Eta irekita. Baina, zerrajerua zehala? Ez, ni arutza. Arrutza? Baina hainbeste aldiz tokatu zait irekitzia. Pasa, bidur gabe. Josu? Eta, hemen ikustu dut, hau zera? Telefonua. Telefonua? Zeinena? Hori telebistan erakutsi daiteke? Bai. Bai? Baiet? Jendia aztema zaizu deikaz, Oitxuta. Oitxuta dago. Oitxuta? Bai. Por puñetas. Ze jende asko deizizuela? Bai. Txapuzak eta tokatzen dianean, giltza barruan lagatzen dianean, pertsiana konpontzea. Ikote, hor, jarri gaitezko hor nubetxen? Bai. Bueno, Josu, berak esaten dago, itziarko debarra dala. Bueno. Bera jakin dut zer dan. Ni badakit nahi zen da. Zuk ez daukazu dudaik? Ni debakua, tarina ni. Tarina? Bai. Debakuari tarina deitzen dizuete? Bai. Eta zu, tarinako, total? Bai. 100%? 100%. Deba, itxiarre sortu zuen. Ojo, nola? Debako herria itxiartarre sortu zebela. Josu, ostra, hori hola da? Hola esaten dute. Osea, esan daiteke orduan zu ere orduan itziartarra zala pixka? Ez da pentsa bere. No. Itziarre sortu bazaban deba? Bera jetxeo. Debarra? Debarra. Baina historia, pues... A la puñeta. Zu debarra? Ni debarra. Euneko egun? Bai. Listo. Nikote? Bai. Gauzatxo bat. Etorri zaitezketen erekin? Bai. Kartela hau zer dia? Goaz antzerki taldeko obrak. Goaz antzerki taldeko obrak? Alkarrekin gaude ere, antzerki taldean. Antzerki taldean zaute? Berroi urte baino gehiago. Ostra! Kartele gehiago badau? Bai. Atxia eta mordua dagoaz. Hemen ikustetu kartelak? Bai. Eun dukat? Eta hori kanpotarrak maizu. Kanpotarrak maizu? Gure buruari kuku? Bai. Gabon eta antxon kaiku? Eta... Da gero hau larrialdiak. Ojo, hartu esaket? Bai, hartu. Ojo. Oye. Hartu. Joder. Dime. Vale, ya ha llegado, vale, de acuerdo. Hasta luego. Dando la chapa. Dando la chapa. En fin, antzerki obra honetan parte hartu zenuten? Ni bai. Zuk? Hau argiakin ibiltzen zen. Argiztapena? Bai. Eta zu? Ni aktorea. Aktore? Bai. Eta hemen paperik bazenukan? Hau? Ai. Ze paperin bazen hemen? Erdi tontua, erolako bat. Erdi zer? Tontua. Erdi tontua? Bai. Testu asko zenukan? Batez. Zelan batez? Batez. Itzik ez. Batez. Zahatak besteik ez nire ateatzen. Zahatak? Zahatak. Eta zaila da. Zaila da zer? Zaila, izilik geotia, eta Josu gehiago. Baina. Ikusi genezake representazio txiki bat
Pertsona honena? Bai. Bai? Ojo! Ba, ni ibiltzen zen holan. Alde guztietara. Ojo! Obra guztian, momentu guztian holan. Hola bituzun? Eta txapela? Txapela holan, okertuta. Eta ama albuan, da tonto nahi zunkeile egiten denean, amak zaz, zaplatekoa, da guanta metxa, segi. Ertzainak erasaltzen zidan, eta holako baten, metralletik ere zitzaion, da ni metralletekin hanen biltzen izan da amatzetik zaz! Eta zarata bakarrikan, da gero, ta, holako, baina, da momentu guztien, holan. Ostra. Da, gubiok genezake beste paperen bat edo eta representatu pixkat obra hori? Bai. Bueno, Guk ez daukaguna da jasteko zer. Hor barrua zehose bilauko dugu. Hor? Bai. Baina hau arrostegi bada. Gehi antzerkia. Gehi antzerkia. Bai. Hau, gozen. Ojo, zer dago hemen? Hau, almazena. Almazena? Arrotzia izan baino leno, goaz antzerkitaleko lokala, ensaiuak eta almazena eta egiten gendun hemen. Ikusten dut hemen? Egon naiteke? bai. Hau, eskenatoki bada. Bai. Arrostegien eskenatoki bat. Bai. Ostra. Oholtza baduko hau? Bai. Bakoitzantzat pertsonei bat behar dugu. Bai. Nik ertzainan hartukoet, Ertzaina? eta zuk hartu amana, Bere amana. bere amana. Josun ama. Bai. Vale? Eba, Carlos. Carlos. Ertzainen kaskua. Peluka bat oso zeo, aman aiteko? Zu ertzaina? Pistolia Bere pistola. eta txapela edo, bueno. Txapela, kaskua. Bueno, vale, ertzaina, imaginatu behar da, Bai, imaginación al poder. Imaginación al poder. Imaginación al poder. Eta ni, ama. Zuk amana. Beste bat, imaginación al poder. Vale. Hementxe, Debako goaz antzerkitaldia, momentu honetan. Estena zein izango litzateke, estena. Ni hemen dago, ertzaia kalian dago, Bai? eta bea dator, kentzea, Pistola? pistola. Vale, eta ni, ama? Eta zuk, erast, Vale, heldu eta ez laga. vale. 3, 2, 1, vale. A ver, ze pasate. Hau ez da jolastekua. Bueno, tranqui. Barkatu ertzain jauna. Hau ez da jolastekua. Hori ez da jolasteko... Izenik ez dauka semiak. Ez, Izenik ez dauka. ez, ez, Kanda ez nola dauka. ditu behar diot. Seme. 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 Hau ez da jolasteko seme jauna. Ertzain jauna, zu. Hau ez da jolasteko seme. Barkatu ertzain jauna. Joan egingo gara. Egun hona izan dezazula. Oso ondo. Ondo bibi. Segi. Eta, jazta. Ya está. Bueno, Carlos da Josu. Carlos, Itziarko Debarra, da Josu, Arotza, da Zerrajeroa. Josu, erregalo bat ekarri zut. Solan de Cabras. Bueno, eta izu, goaz antzerkitaldea, 40 urte baino gehiago, elkarrekin antzerkitaldean. Eta antzeslan bat eszena bat egin gendun, eta eskertzen dizuet niri ere parte hartzen laga izana. Igual, zinean historian eta antzerkian historian ikusian eszena raroena, bitxiena. Ertzain bat, kasko txuriakin. Ama bat, plastikozko boltsa batekin, eta 77 urteko seme bat izenik gabe. Eszena rarua da, eszena bitxia da, baina nik ustot ongi moldatu ginela, improvisatu izateko, eta ustot eszena honek Hollywooderako ateak irekiko dizkigula. Eta eszena honek espadizkigu Hollywoodeko ateak irekitzen, Josuk irekiko digu Solan de Cabrasekin atea. Ekatu, ojo, bai, ez lankiden bat hemen. Vale. Ostras. Oscars. Karo, pandemiakin da oinola iten dira Oscarsak. Aktore honen saria, Oscars goes to... Amentxe, ojo, Josu Iriondo, Carlos Larramendi eta Zuai Gurrutxaga.
Bale, estatuia oindik ezin dutela bidali Oskarrik. Estatuia ez, baina... Ojo. Bale. Baina bitartean, Oskar Mayer, saltxitxak, bakoitzan zan. Oskar Mayer. Bigote.